asko ez dela zer dugun ikusi, enkargatu nauena orain ez da bizi, lagunekin batian zuten galerazi, horien bekatue baitzuten merezi. Anaietan zarena joan zen aurrera, garboz pasa zituen zenbait eskalera, ailegatu zenean gero urikabera, konseionak ematen oiu zegon bera, ura egun aretako gizonen galera. Orduko illa zen gero bigarrenari, kordalepotik sartzen zitzaizkolari, tunika bat buruti zitzaion erori, begira gelditu zen bere anaiari, zer kontsolamendua bihotzal txagarri. Bidahilak ziraten gero irugarrena, arkerak usten zuen damuri gehiena, lengo gaizki eginaz orain zuen pena, etzuelako bete jaunaren ordena, zuzen ibiliko da munduan zurdena. Laugarrena joan zen guzien atzean, Jesus erraten zuen korda paratzean, salbea errezatzeko harta zoroitzean, hala eskatzen zuen arkeri otzean, asko pena zeukala bere bihotzean. Haien gaizki eginak, ongi probatuak, garraztasun handian ziren zehatuak, lauetarik hiru han laurden katuak, izugarriak ziren haien bekatuak, hamar lekutan daude puskak paratua. Hainbertzen beldurrekin jendiak belaten, uste dut pasanteek gusto hartzen duten, bertzeren ontasunak ari ziren jaten, pesalombreri baino ez zuten ematen, pepek deskantzu ona paratu du aurten. Kalabozo batian bertsuen paratzen, goseak ilurrena hotzak akabatzen, ez da embusteria